Begiak larun bat goizaldean zabaldu ditu. Egun sentia gorri. Renault 19 zaharrak nekez egiten du aurrera. Atzean utziak ditu bere lori asko urteak. Errepide beretutik, aita ama eta hirurok oporretan zihoazten garaiak. Kilometro bakoitzeko garaipen bat. Irratiaren ahotsak esnatu, aitaren irrifarrera gozari. Musika bide lagun. Aitaren lagun zaharrak, bidaide. Horrela datoz batera, Mikel, Negu, Boskorri, Ruper, Silvio eta beste 11. Ohiko Salabardaren gainetik bizitarako deia egin dute. Eguzkiak urtua du behingoz patioko elurra, eta presoak bertan dira bueltaka. Berak ordea ziegan igaru du goiza, deiaren zain. Korridore luzean, ateak zabalduz doaz kartzeleroa. Zaratatzu izteko berriz, bizkarrean. Horma grisen parera heldu da auto zaharra. Oraingoan, ustekaberik gabe. Komunikazio modulan, utzi du zain azken guardiak ama. Zain. Guardien begirada hautzen behan, doaz aita eta ama, eta alaba. Bizabizen gelara. Tenéis 1 hora y media. Lastan, musu, besarkada eta mankoetan, urtu diren 90 minutu. Esperantzaz eta maitasunez hornitu duten beste hilabete oso bat. Atsekabez kargatu duten itzulera bidai bat. Duintasunez betu duten bizitza lapurtu bat. 1 hora y media. Luzez errepikatzen diren 90 minutu. 1 hora y media. 40 minutu. Bizitza oso bat. Renault 19 zaharrak adore zetu die itzulera kilometroei. Bat faltan. 400 aldiz errepikatzen den historio hau, azkenekoz errepikatzeko esperantzaz.